Gure biztanleria gero eta nagusiagoa da. Azken 30 urteotan bikoiztu eginda 65 urtetik gorakoen kopurua. Gertutik ezagutu dugu adinekoen alderik aktiboena. Juan Marik eta Marikruzek esaterako familia zaintzen dute, lagunekin irteten dira eta orain gainera eskolara itzultzea erabaki dute. Euskal Herriko Unibertsitateak dituen esperientzia geletara, 55 urtetik gorako 1000 lagun joaten dira eta motivaziorik ez zaie falta. Hau, beti ikusten dugu botella erdi beteta. Oso importantea da edo parte hartzea, edo nahi dezuna egin, baina proiektu bat eduki edo unibertsitatera jun, edo asoziazio batekin lan egin, edo zein gauza baino, zure proiektuak mantendu. Eta honako hau, erramun da. 80 urte ditu, baina inork eluke esango. Patinen gainean nola dabilen ikusita artista hutsa da. Ez dauka ez aspertzeko denborarik. Gazte sentitzen da, eta bere edadekoei argi esaten die, bizitza bete-betean aprobetxatu behar dela. Klasera, autobusetik aringaringen eta gaur eruxe barri do, baina ondo. Motxila eta guzti. Motxila eta guzti, noski. Hemen dator apuntik hartzeko kuadernutxo bat eta amaiketako olako txurrusta bat erateko. Zer daukazu orain? Orain, Bellas Artes, Historia del Arte. Astean 3 egunetan joaten dira klasera. Bukatu nuenean pentsatu. Orain, zer gai kultural egingo dut niretxa. Euren moduan 1000 lagun joaten dira Euskal Herriko Unibertsitateko esperientzia geletara. Tiene una afición especial por el dramatismo. Giro ezin hobea. Ikasle jartzen duten interesa, zaletasuna eta enpeinu honetan paregabea da. Uste eta udala formakuntza proiektu bat, baina horrekin batera, sozialtasuna garatzeko aukera edo leku aproposa ere. Gu hemen ez gaude karrera bat bukatzeko, hemen gu gaude aldanik eta gehien hornitzeko gure burua eta gainera pos utzarekin bizitzeko. Hona hemen, Euskal Autonomia Erkidegoko 75 urtetik gorakoen bilakaera azkeneko 30 urteetan. Bikoiztu egin dira, 431.500 dira gaur egun. Gero eta gehiago bizi gera, eta gero eta tarte txikiago daukagu, ez? Menpekotasun historia horretan gertatzena da, lehen oso jende gutxia llegatzen zen 80 urtetara, eta orain gero eta jende gehiago llegatzen da. Eta nik uste hori niretzat oso pozgarria da. Eta 9 urtegaz zeniten. Tienes un don, muchos me han dicho, ¿y por qué? Patien urtiekin patien itxezute, bete zeus humora honagaz, zezagutu, nik ez egiten lezen, bere buru ez dut ikusten. Ni neure amezadekot 110 urtaren gero ertze. Asko moduen, igual, fulanito, sarra, baina urte, 30 urte dizkio, sarra zeuzen, nilaro egurta, lehen baina umia unaz da. Eta patinak utzita, oraindik ez zaio martza amaitu. Ramon egunero etortzen da dantza klasetara. Batzuetan 3 ordu ere ematen ditu dantzan. Gustatzen zaizu? Asko. Bai, zalako neskatik politxe. Familiz ezer esaten zu? Familiz ezer. Badak eze, horreko nazela da. Beti egon zen ikantzan. Total ona. Jentie positator da... Bueno, ez tekot berbari bez esateko. Segi dezatera dantzan eta bizitzaz gozatzen.